Bueno, gaur katakraken batu gara, iratzerrek antolatutako jardunaldietan. Eta baritu gara ustez pitzadurarik esteko horizonte kapitalista horren aurrean erronken inguruan, ez? Bai, artetik eta militantziatik ditugun erronken inguruan, asmatuzun askatzaile horrek bilatzea alde. Eta nik korrikatik hitz egin dut, emozioak eta desirak eta barne biltzen dauzen egitasmo zirragarri horretatik. Eta bueno, erronketako bat bada epen motzean, horrelako gehiago beharko dugu zela, eta herri nortasunan eragiteko kontzientziazioa bultzatu behar dugula. Arte sorkuntzatik egin dut berba batez ere, eta bueno, gaur birpentsatu dugun moduan aurrerantzean esango nuke apustua egingo dugula jarraitzeko gure errealitatea eta errealitatean sortu nahi dugun nazio hori sorkuntzan islatzen eta sorkuntzatik horri ekarpena egiten.